Korrika munduan hemen da. 24. korrikak hizkuntza komunitatea ekarri nahi du lehen lerrora. Hizkuntza gutxituek gero eta erronka handiagoa dute hiztunak zein hitz egiteko espazioak eskuratzeko edo orain artekoi eusteko. Horregatik ezinbestekoa da komunitatearen pertenentzia, identitatea, hizkuntzarekin izaniko gozamenezko bizi esperientziei lotzea. Horretarako egiten dugu korrika, hiztun komunitatearen emozio leherketa, herri aldarri alai eta tinkoa. Batzuentzat ahalduntze bidea, askorentzat euskarara hurbiltzeko era. AEK korrikak ohiko erronka zabaldu nahi du munduko bazter guztietan, eta horri begira, egunotan mezu bat zabalduko dugu. Lengoaia gutxiagotu gehienetara itzuli gura dugu. Beraz, horra hor erronka munduan zeharreko korrika lagunontzat. Itzuli testua zuen inguruko hizkuntza gutxiagotuetan eta bidali bideo bat. Atajatzetik Bilbora.